Gurekin ditugu Javier Kraebera, Ana Murugarren eta Joaquin Trincado zuzendariak, Anton Reixas, Gaeko zuzendaria, eta Antonio Onetti, autor fundazioaren lehendakaria, eta jakina zuen galderen zai daude, eta mesedez utzi dozue jada argazkiak egiteri. Aurrera, nork egingo du galderaren bat. Galdotu nahi nuen, esplikatuko diguzue, film hau 2004an dago filmatuta, edizioa 2006koa da, eta zergatik erabaki da orain aurkeztea Donostian, zergatik hori lehenbiziko galdera, eta bigarrena Javier Kraeberentzat ikusi dugu berriro, bizi berritu egin dela, kruzifijoarena, eta egia da behar bada jende bati ezaigiola gustatzen, baina filmean ikusten da persona oso maitatua dela, ikusleek maite dutela, eta jende, lanbideko jendeak ere oso maitatua, nola daramazu hori? Bi alderdi horiek. Segitu emango diotitza Joakini, baina eta Murugarren adierazpen askatasuna da filmaren gaia, ez erabaki dugu Donostiako zinemaldiarekin gure harremana berritzea, eta bi ardatz on daude, elkarlan horri dagozkionak, ikusleen lana batetik, eta bigarrena adierazpen askatasuna hori baita egileen lehen gaia. Horregatik, ikusleen sariaren patrozinioaz gain, datorren ostiralean aurkeztuko dugu, horretaz gain, nahi izan genuen zuzendaritzarekin batera programatzea guretzat adierazpen askatasunaren perla bat den hau, eta ikusi dugu ze Javier Kraeberen inguruko gertakariak azken hilabeteetan film honetako irudi batzuekin guretzat adierazpen askatasuna da sorreraren oinarria, SGAE Fundación de Autor, gero eta gehiago lerrokatuko gara adierazpen askatasunarekin eta egileen protagonismorekin, eta guretzat Javier da egile adibide ezin hobea, egile eskubideari zentzua ematen diona, eta horrek egiten baitu egilea independente, Javier Kraebera alakoa da, adibide bat da, Estatu Espainiarreko egileentzat, bere honestidadea, bere independentzia, eta uste dugu film hau, bere garaian SGAE parte hartu zuenekoa, SGAE berriak berreskuratu egingo du, fundazio berfundatuaren bitartez, hortarako baitago, espazio alternatiboak lortzeko, irekitzeko, eta zirkuito komerzialetan sartzen ez diren produktuak bultzatzeko. Sorreraren puntu oso garrantzitsuak azpimarratzen dituztelako Javier Kraeberen lanak bezala, eta Joaquin eta Murugarrenekin hitz egin da, ikusi genuen ze aukera zegoen, eta horregatik erabaki genuen honetortzea. Joaquinek zerbait esan nahi du. Horretaz gain, badago erabaki bat, zinemaldeko zuzendaritzaren partetik, interesa zegoelako, filmaren kalitatea delata, eta gainera adibide bat edo eredu bat izatea, adierazpen askatasunarekiko, filmak Javier Kraebera jazarria izan da personalki filmagatik, eta gu zuzendariak filmaren arduradunak gara, baita eduki hoiena ere, eta horrek ekarri du film hau bihurtzea, esplotazioaren dagokionez, film madarikatu bihurtzea, inorez da usartzen programatzera, ze gainera, omen dago akusazio bat Javier Kraeberen kontra, baita telebista kate baten kontra, halako moldez, non prozesu ilun horren
hori lideratu duenak lortu baitu filmak argirik ez ikustea eta jendeak esatean nola programatuko dut nik hau. Hildo horretan, nik kontakizun bat kontatuko nuke, hau estrenatu zenean, Sundancen 2006an, garai hartan, gure filmak banatzen zituen konpainia bat, Todo para pasta, harreman handia zuen, kate garrantzitsu batekin, nazioarteko kanalak zituen batekin, eta une hartan planteatu genuen egingarria zela, ez zitula telebistaren beste salmenta batzuk ukitzen, salmenta egitea. Eta persona ark ez dut bere izenik emango, ez baita gainera postu hortan, filma ikusi zuenian, deitu zidan, berreskuratu genuen sekuentzia hartara, laburmetraiko 10 komentarios izeneko super zortzi bada, eta etatik bi kristofagia, sobla kristofagia, eta hor ikusten zaizkie ipurdiak uste Javierri, naho seguru, eta esan zidan Joaquin, ezin dut hau igorri, Ego Amerikan esate baterako, eta nik orduan esan nuen, bueno, ez da ezer gertatuko ere, sekuentzia hori kentzen baldin baduzu merkatu jakin batentzat, beti denik egin izan dira B bersioak eta C bersioak merkatu batuentzat. Orduan, orduan bukatuko dut ikusten. Jarretzen du filma ikusten, eta handik 4 ordutara ja beste puntu batera iritsi da, dela Joaquin Sabinaren kontzertua, zeinean parte bat Javier Kraerekin baita, eta Koro Ingenuo kantatzen dutenekoa, otanen kontrakoa, une hartan, zoritxarrez nik uste, alako geikeria bat izan zen politikarien aldetik, politikariak uste bai dute guztiaren jabeak direla, eta orduan deitu eta esan zidan, hau aukerragoa da, ze eroste baldin badut hau eta transmititzen eta igortzen, ez dut iraungo 2 egun nire egungo aulkian, eta orduan nik uste dut Esga Fundación Autori koprodutzaileak diren aldetik oso egokia iruditu arren, eta zuzendaritza, eta zinemaldiko zuzendaritzari ere bai, badakite egokia iruditu zitzaila filmaren kalitateagatik, ez genuen inoiz euki alako kritika onak, hain aho batekoak, eta gainera adierazi nahi nuke, orain dirudirenaren kontrara, garai hartan, kritikak aho batekoak ziren, baina bertan sartzen ziren La Razón edo Boceto taldea. Sorreraren saria eman ziona, esate baterako, horiek ez dira susmagarriak, ez da? Oso pensamendu librearen zaleak izategatik, nahiko moderatuak dira, ez da? Eta Bocentok sari bat eman zion, film honi, 2007, Guggenheim museoan, guri diri ere eman zitzaion, kamera kafengatik, guri esan labidea pribada Javier Kraen gandik, eta loko delako lehenari bere telebistara itzuli zelako. Orduan, amaieran norbaitek lortu du alako kortina bat altxatzea, inork ez dakiz zindan. Eta nik uste, zinemaldi bat, hau bezalako zinemaldi bat, bikaina, foro ezin hobea dela aldarrikatzeko, izan gintezkeela ere modernoagoak, herrialde honetan, ez dela beti izan, Javier bere kantan batean esaten duen bezala, Espainia kaini datorrela eta Espainiokada bat ematen dizula, horren Espainiokada bat eman digute, eta ez dago eskubiderik filmak ezin izatea bere zirkulazio logikoa, kalitatea. Jane Jarmusen lerroan dago, hildo hortatik Neil Youngekin egin zuen bezala oso libre, Javierentzat ere izan behar zuen bezala, baina niri iruditzen zait oso logikoa dela.
Bai, uste, bigarren galderari zeuk erantzun diozu, ez? Nola zan galdera? Izan diren arazoekin, jende bat ez dagoela ados Javier Kraerekin. Baina harrigarria da, persona oso maitatua zarela, oso ikusle fidelak dituzula areto txikietan urtero, eta jende asko ere badagoela, kantariak, antzezleak, labidekoak, zutaz gauza oso onak esaten dituztenak, geniotzat jotzen zaituzte. Tira, jende hori film honetan agertzen direnean. Nik filmetik ezagutzen nuen bakarrik, ni agertzen nintzenekoa. Gainerakoa haien lana izan zen, Kristorena haien lana izan zen, nik hori egin nuen oindala 35 urte, Super 8, eta inork ez zuen ikusi, eta ez neukan ere, eta horren agertu zen, baita Cuervo Ingenuorena, kantatu nuenean estraineko aldez, sorpresa, nintzen nik filma ikusten, eta gero ikusi nuen, oindala 35 urteko zerbaitek alako jartzun handi badaukala. Neri iruditzen zait hori okerkeria badela, hori fikzioko lan bat da. Ateatzen badu norbait tiroka, inori etzaiotuko esatea alako hilketa bat izan dela, eta agertzen dira esku batzuk hor, eta ofeko ahots bat, esku emakume ahotsak, eta kruzifijo hartu, eta ez dakit zergatik ezin dudanik hori jarri, eta egia esan, nik ez nuen espero hori ikustea. Ez nekien dokumentu hori nun zegoen, nire lagun batek zeukan, orduan haiek aurkitu zuten, eta orduan hori guztia iruditzen zaite okerreko zerbait, ekiboko bat. Nik ez dut hori bilatu, baina ez zait asola izan hori topatzea, azken batean, oindala 35 urte, beste gauza asko ere egin dituen, eta oihartzuna izan dute, baina honekin ez nuen espero. Eta ez dakit zergatik alako nahaspila montatzen dute interneten batez ere, kontu korrente bat jartzeko, uste du motibuak hor daudela, hortik dijoa zela, ze nik ez dut inongo dirurik hartu nire akusatzaileek bai. Egunon? Eskerrak eman dizkio Javier Kraeri, are musikari eta are hitzei esker, nik ezagutu ahal izan zaituzte bai zu eta bai Jos Brassens, eta horrek asko inspiratu nau, lagundu izan dit ona etortzea, adieraztera, musika maitatzera, zinema maitatzera, munduaren ikuspegi bestelako bat, beste kantari batzuengan ikusi ez dudana, ikusi duzugan. Eta esan nahi dut alaber, badakigu denek eskatuko zutela kruzifijoarena, eta esan dut, hori hortaz asko hitz egin da, ez du merezi. Baina galetu dizunez, nik esan nahi dizut, nik parre egin dudala filmarekin, oso gozatu dudala, asko gustatu zaidala, batez ere ezautzen zintu dalako, eta banekielako jendeak zutaz hitz egiten zura, baina ikuste batean, jende batek esaten dula, bai, gustatzen zait, eta Gran Boayumenek esaten zuela, zure diskoa, Almas y Cicatrices, Espainian egiten diskorik onena zela, exageratua. Oso ongi dago, ala ere, nire asko gustatzen zait. Eta pensatzen egoen, ze galdetu, baina ez nekien ze galdetu, eta esan dut, esango dut nota positiboa, eskerrak eman. Egia esan, filma luzemetraia da, ia ordu terdi, erreparatzea minutu batengan, matean, detaile xeetasun horretan, gaina karitate txarrekoa, Super 8 filmatuta dago, orduan zaila da maneiatzea, oso txikila, eta
ezin izan nuen, ez da montatu ere, hautsi egiten zitzaizkidelako fotogramak, eta esan nuen, eta orain minutu batez ari dira, ordu bototeko film batean. Bai, filma oso ongi dago. Ze ikustea dokumental gisako film bat, baino komedia dena, xelebrea da, arraroa da. Ez honek meritua du, gauza oso zaila aurkitzea da, eta aurkitu duzue. Bueno, hori hauen kontua da, Personaia oso erraz egiten duzu, Javier. Zure kantua oso parregarriak dira, barroz lertzekoak dira, eta aukera izan dugunean jendearekin batera ikusteko filma, jendeak oso ongi pasatzen du. Bizitzari egindako kantu bada, eta jendeak txaloka eta parre egin eta denetatik bibaka hasi da. Mintzatzen da denetatik esaten du, eta horregatik gara horren politikoki ez zuzen. Ezin omen da gauzetaz libreki esatea. Nik Javier ez esango nuke, ez filmaz. Duela 6 urte editatu eta zakituain egunerako ote dan. Gogoan dut, egon ginenean, Habanako zinemaldian uste dut, filma hasten da, esplikatzen ze pentsatzen duen Javier Craek lanaren inguruan, eta esanez, gauza zentzuzko bat, alegia lanak ez duela persona duin egiten, eta Kuba bezalako herrialde batean, non mundu guztiak lan egin behar duen, lanik ez badago ere, orduan hori haitu eta esaten dute ara. Ikusten dutenean, zinemareto erroldoi horietan. Eta orduan, galdetu nahi dut, filmetik harratago, zein izan da zure erreakzioa? Lehen esan dudana, zuri esker, George Basesen gana iritsi naiz, eta jakin nahi nuke nola iritsi zinen zu Bersensen gana. 25 urte nituela, Montrealera jo nintzen bizitzera, eta nekien frantsesa zan eskolakoa, funtsean deusez. Tu es là, nous avons raison, hori nekien. Baina nire murgiltzea frantsesean oso bizkorra izan zen, beste remediorik ez egon, zer remedio. Eta ikasi nuen frantsesa oso ongi 2 hilabetean. Basesen disko bat hartu, ezagun egiten zitzaidan, hemendik, da nire arreba batek esan zidan, hau frantsesa da, eta juramento asko bota zaitu, eta kontuatu nintzen, ulertzen nuela esaten zuena, orduan geratu nintzen txoratuta, esan nuelako. Hau da nik egin nahi nukeena. Baina uste dut, baina zorionez, gero pixka bat inkontziente bilartzen zea, eta esan nuen, ez da inoiz haren ganara iritsiko, baina saiatuko naiz, behintzat divertitu egingo naiz, ongi pasatuko dut, eta beak ere bultzatzen ninduen, ongi pasatzeko, eta horrela iritsi nintzen. Baina orduan murgilketa erabateko egin nuen 2 urtez, egunero, 2 ordu Brasensenak entzuten dituen sistematikoki. EZPA jarretzen zuen, disko berriak ateatzen, eta bat ateatzen zunean, neukan 3 hilabeterako. Esate dizut, egunero, eta oso ongi egon zen, eta eragin handia izan zuen nigan. Zure hitzak, berrenenak bezala, azkenean gauza berriak atatzen dituzu, baina nun zegoen gordeta hau? Idaztea konplexutasun literarioarekin, sortea baldin baduzu, hori dauka. Irakurketa berriak daudela, nik ez dut esan behar, niri esaten diat, eta
Badago Meko Pandabo kantu bat. Eta bilatu izan nuen Pariseko flotatu, baina ez ondoratu. Eta hori da Parisen armarrian dagoen esaldia. Beraz, pixka da falta zait, bueno ez, Brasense imitatzagatik, baina latinezko esaldiren bat sartu nire kanteta, eta jendeari ez du, erauzgarri eruditzen. Galdera gehiagorik? Ni galdetu nahi nioke, Javierri, gauza batzuk aurkitu ditut. Zerbait ikusi dituzu, espero zenituen gauza, baina beste zerbait faltan hartu duzu, bueno, bazeon gauza bat, agertu ez izatea, sutan jarri ninduna. Santiago ongunden, hotelean, sarreran, eta kristalezko batea zegoen. Eta Ana Murugarrenekin nintzen izketan, kamera lurrean, estutxean, ez dakit nola joan behar genuen. Eta beha zegoen hor, eta nik hobeto ikusten nuen kalea, beak bizkarra ematen zion kaleari, eta ikusi nuen elefante bat pasatzen. Eta horrela gehatu nintzen, horratx. Eta beste bat gero, 3 elefante. Eta esate, Ana, hartu kamara. Hasi zan estutxearekin, eta pasa ziren elefanteak. Eta ez ziren atera. Lastima, nola gustatuko litzaidaken hori agertzea filmean. Zirko bazen, iristen ari zena, Santiago de Compostelan. Bai, ara, azutan egon. Ni ez nago ados, eta adierazi nahi dut, badirudi Javier Carreren irakurketa bat egiten nahi da ikonoklasta bezala, satirikoa, eta aitortu behar da, eta egileak ezagutu behar dituzu, bargabean elkarrizketa bat aitu nuen, baina ez nuen grabagailua ateatzeko aukerarik izan, Garcilaso de la Vegaren inguruan eta Endekasilaboaren inguruan izketan nahi ziren Javier Crae eta Dexler. Eta horren ezagutzen du Garcilaso, Boskampen, Aztarna. Gure kulturako oinarritako bat da, 21. Mende honetan Javier Crae bezalako tipo bat topatzea esentzietara itzultzen gaituena. Ja, beste galdera bador. Esaldi bat da, filmean esaten duzuna, hitz egiten duzu. Ekitza politikoen ez zertarako ez baliatze hori. Noiz iritsi zinen ondori hortara, noiz konturatu zinen. Eta zen da zure harremana politikarekin. Nola ikusten duzu, nola azertzen duzu, edo ez diozu jaramonik egiten behar bada. Harreman oso txarra daukat. Ezak inoiz iritsi zen ondorira, baina duela urte desente uste dut. Txarra da harremana. Ni oso eszeptiko sentitzen naiz, baina egunero hartzen dut egunkaria, eta suta jartzen naiz, baina zergatik jartzen ez sutan. Ez du baitute zer espero. Eta bai, barrutik uste dut zerbait espero dudala. Gauzak apur bat erosoagoak izatea, asmo hobeagoekin egitea, baina ez da horrela. Edo nola ere, politikarekin zerikusi dauten nire ekintzetatik, ez dute zertarako balio. Nik kausa askotarako kantatu izan dut, eta bakarrik irabazi dut bat, eta izan zen insumisonen alde joan zenean, eta aznarrek miliak soldausak kendu zuen. Horratx, hori da, irabazi duzuna, dudana. Gainerakoak dena galdu ditut.
Ez badago galdera gehiagorik, eskerrik asko denei.